Kaixo, Ibon. Kaixo. Arratsaldeon, Ibon. Ibon, zer moduz, ongi? Ongi, hombre, hemen izaskun ikusten, Getariako itsasargia ikusi deta izan dako, bueno, hori da. Etorri zaizu inspirazioa? Bai, inspirazio bikaina, Eske Getaria, bueno, itsasargiak beti, baina, bueno, zu kontsazalea izango zea gainea. Ni oso kontsazalea naiz. Donostiarra izan da. Bai, baina, ostras... Donostian ere badago itsasargi bat, eta kontxa bat ere bai, eta hortxe gertu Izaro Andres kontzertu bat eskaintzen ari da orain, eta gero zure baimenarekin Izaro pixka bat entzungo dugu, bai? Orain elkarrezketa hasiko dugu, bai? Bai, Ibon, idazlea zara, bidaiaria zara, bereziki Euskal Herrian zehar kokatu izan dituzu zure eleberriak? Bai, niretzat oso garrantzitsua da paisaia tokiak sentitzea, bale? Eta orduan hemen kokatu behar ditut horregatik, ez? Gustatuko litzaidake baita, igual Galizian, Katalunian, beste tokietan kokatzean ere historiak. Baina oso ondo ezagutu behar dut tokia, eta horregatik beti jotzen dut berez, edo ia beti, gure kostaldera. Euskal Herriko kostaldea oso berezia da. Oso usain berezia dauka, ez dakit niretzat, garrantzitsua da, paisaia eta gertu sentitzea. Beraz, Galiziarekin lotura duen novela bat eleberri bat idazteko, joan beharko zinateke Galiziara pare bat urte ez, pasatzera? Hori da. Eta han girotu ez? Hori da, berez ni normalean lehenengo erabakitzen dut ze paisaian kokatuko dut novela, ez? Eta gero mugitzen naiz aruntza eta adibidez, Urdaibain kokatu behar badet, alokatzen dut etxetxo bat, Mundakan, adibidez, La danza de los tulipanesen egin nuena, eta 15 bat egun edo han bizitzen naiz, ez? Eta tabernetara juten naiz, entzuten dut, jendearen, arazoak edo, bueno, zeri buruz hitz egiten dute tabernetan, azokan, eta, klaro, Galiziara, hori ja, klaro, adibidez, Urdaibaia nik ezagutzen dut, baina Galizian kokatzeko adibidez, bai, urtebete edo 2 urtez hor sakondu beharko nintzateke ez. Geroxiago hitz egingo dugu zure bidaiai buruz, zentratu gaitezen zure azkeneko lanean. Thrillerra da, beste behin ere, Laura de las Gaviotas, guk euskaraz Kalatxorien ordua jarri diogu izena, hasteko zergatik generoa, zergatik thrillerra? Oso erakargarria egiten zaidalako. Nik irakurle bezala thrillerrak asko maite ditut. Batez ere Eskandinaviako thrillerrak. Eta berez hortik hartu nuen pixka bat inspirazioa eta pentsatu nuen, Eskandinavia eta Euskal Herria badute zer ikusi handia. Igual ez du hainbeste hotxik egiten hemen, baino badaukagu euri pila bat, ez daukagu gaua, bueno, negu osoan ez daukagu gaua hor sartuta, baino bai, askotan euria eta horrek isolamendua sortzen du, gure paisaia, gure izaera baita, ez dakit, askoz gehiago daukagu zerikusirik iparraldeko herriekin, edo herrialdekin, Espainiako hegoaldearekin, adibidez. Orduan jarriko genioke izena, hemen idatzita dagolako, Euskandinavia. Bai, egokia. Gustatzen zait fusio hori, ez? Euskandinavia, ez? Nire ustez, nire eleberriak euskandinaboak dira, ez? Modan daude pelikulak eta zirek thrillerrak, tentsio dakatenak. Zure liburu batekin inork eskaini alizu pelikula bat edo egitera, o gustatuko litzaizuke? Gustatuko litzaidake pila bat. Eta zuk ez duzu pentsatu hau pausuri ematea edo... Bai, nik bai, baina momentuz ez da sortu, ez? Nik bai gustatuko litzaidake imaginatu. Eske... Nire itsasargiak, nire paisaiak pantailan ikustea,
oso berezia izango litzateke, ez da, bai, osea... Eta bakarren bat etor dadin zuri pelikula bat edo film bat egiteko eskaintzarekin, esango dugu, amu txiki bat jarriko dugu, zer kontatzen da? Liburu honetan markatu, zer kontatzen da Laura de las Gaviotas liburuan? Lehenengo ingredientea esate baterako, izango litzateke paisaia. Tokia da zoragarria. Osea, murgilduko gea Hondarribin. Hondarribin, Hendaian, Biriatun. Claro. Zelekuak. Claro, eta gero Hondarribin barrena egongo gea Lonjan, bentan, beraiek esaten dute benta, ikusiko dugu baita Igerreko itsasargia, kala sekretuak, osea, eske tokia da zoragarria. Orduan ja, bueno, gero playa hundi baita, eta imaginatu Biriatu da herri txiki, oso txikia. Justo, berez, Biriatu entzuten degunean, pentsatzen dugu, peajea, ataskoak, baina ez, peajearen ondoan, baina peajea ez dela ikusten, badago herri txiki bat, mendi herria, Pirineoko lehenengo herria, eta hor hilerri, baina zoragarria dago. Hilerritik ikusten dezu, mendi pila bat, potxokak, ardiak, zoragarria da tokia. Justo hor, imaginatu, hilketak, ikerketak... Hori izan behar genuen, baina hor norbait hilko da, edo hilko dute, edo... Orain arte dena polita esan duzu, baina... Claro, ni saltzen ari naiz, en plan, beira ze polita filme bat hemen grabatu, ez? Hori da, ni ona etorri naiz nire filma lortzeko. Eta gero, claro, filma interesa erakartzeko, egongo dira hilketak, baina hilketak ja lehenengo orrialdean, alardean. Lehenengo orrialdean pertsona bat hilko da. Bai. Alardean esan duzu? Oñarbiko alardean. Oñarbiko alarde mistoan dagoen, edo desfilatzen ari den neska bat. Eta, bueno, hor hilko da. Bueno, hilko dute. Justo, badakizue, kale nagusian nola gertatzen den hori plastikoena, zaratena, pizka bat boikota, ez? Justo hor gertatuko da. Jendeak ez baldin badu ikusten, ez daki nork hilduen, hori da gauza, begiratu inberda. Hori da, aprobetsatzen du justo plastikoena, momentu hartan hiltzen. Beraz, soinurik ezin du atera, esan behar du... Laban batekin. Berez, submarinismo urpeko laban batekin. Lapak ezaketzeko laban. Pistak ematen ari da, Bai. Ibon, artista bat zara, ze denok hemen harrapatu gaituzu. Nik jabakin ordan hiltzailea. Zuzendariren batek deituko du, oraintxe bi bazuek saiora, zuri pelikula bat egiteko aukera eskeniz. Zuzendari batek deitzen badu, emaio zuen ere telefonoa galdetu gabe. Oso deialdia hemendik, Iboneri batek deitzu eta pelikula egiteko. Ibon, esan duzuzu bertan bizitzen zarela edo, gustatzen zaizula lekua ezagutzea, kasu honetan ere, ezagutu duzu alardea, egon zara Honjarbin, inguru horretan egon zara? Bai, Honjarbin egon naiz, ni Donostiarra naiz, eta Honjarbin askotan egon naiz, ez? Eta liburua idazten askotan baita, baino justo konfinamendua harrapatu zidan, eta, Honjarbira juten nintzen, baina buruz, ez? Etxean nengon, eta berez oso positiboa izan zen, azken finean bidaiatzen nuen etxetik, hitzetik mugitu gabe, etxetik. Baneukan furgoneta bat etxearen aurrean aparkatuta eta justo hor egiten nuen lan. Plumiferoa eta guzti. Bai, etxetik ateratzeko bestela ezin nuen idatzi eta justo portalaren aurrean furgoneta bat utzi zidaten, eta han sartzen nintzen, egun osoan, eta venga, idatzita, ni Hondarribin sentitzen nintzen, sentitzen nuen, kresalaren usaina, olatuen zarata, bai. Claro,
Eta etxean ez zinen ondarrabin sentitzen, hori da kontua, ez da? Ez, etxean ezin nuen, eta berez 7 urteko alaba dauka, eta hortik, jolasak zeuden. Horrela, inbiria pixka bat ematen du idazten hasteak, ez da? Bai, zuk ere idatziko zenuke, ez da? Bueno, hori, bai. Esan diguzu Hondarribian gertatzen dela, Alardean gertatzen dela, heriotza bat lehenbiziko orrialdean egongo dela. Beteko dira aurreko liburuetan betetzen diren beste patroi batzuk? Zuk pertsonai batzuk ere errepikatzen dituzu. Leire Altuna, Ana Zestero... Seguk irakurri ditugu. Zerbait irakurri dugu, bai. Bai, patroi horiek errepikatzen dira. Azken finean, niri gustatzen zait irakurleak ja izatea pizka bat harremana. Azken finean, Leire Altuna edo Ane Zestero pizka bat irakurlearen familikoak edo lagunak dira ja. Eta gustatzen zait hori mantentzea. Gero bai egia da, kasua beti ixten da. Liburua bukatzen amaitzen denean, kasua ixten da, eta liburu berrian, La hora de las gaviotasen adibidez, kasu berri bat da, ez? Deitzen da El asesino del alarde. Lengoan zen El asesino del tulipán. Ta ez dute zer ikusirik, baina bai ikerketa eramango dutenak, bai, berdinak dira. Eta pertsonaiak bai inguruko jendeakin, bai, inguruko herriak eta Euskal Herriko txokoak ipintzen dituzu moduen, pertsonaiak inguruko jendea inspiratzen zara pertsonaiak egiterakoan? Bai, nahiko, bai. Berez... Pasaiakoan bai bintzat. Bai. Hor, figura ezaguna da. Bai. Hona ez dut esango gehiago. Ez que, claro, erreza da berez spoilerrak egin baita, ez? Bai, baina nire gustatzen zait, nire pertsonaiak benetazko pertsonak izatea, ez? Euskaldun arruntak, ez? Eta horretarako, nik inguruan daukadan jendea hartzen dut, ez? Izenak aldatzen ditut, baina bai, nire lagunak adibidez askotan ikusten dira hor izpiluan. Identifikatuta, ez? Guain hemen neo. Bai, eta zergatik ni berriro el malo, ez? A ver, zergatik, ez? Ona duk. Gu hemen gauzak pentsatzen ari garen bitartean, jendea gauza interesgarriak idatzi eta pentsatu ditu, da irakurri ingo izkizut mezu batzuk. Nobelarik inork ez idatzi, ez, baina testu politak bai. Begira, lehendabizikoak dio, Ibonek idatzi dituen liburu guztiak irakurri ditut. Hasieratik bukaeraraino zeharo harrapatzen zaitu, urrengoa ateratzeko desiatzen. Ni baita. Orain txertan, hor dago galdera bat, hor, noizko urrengoa, ez? Beti galdetzen didate hori. Zerbait badago, ez da? Eta bai, prestatzen ari naiz urrengoa. Bukaeran galdetuko dizugu. Bale. Beste mezu bat, tulipanekin asko disfrutatu nuen, irakurri dut azkena, ea zer gertatzen den. Irakurriko dut azkena, ea zer gertatzen den. Bi bazuek, dio, bai? Hirugarrena, arratsaldeon, La danza de los tulipanes irakurri nebanean, engantxatu nintzen guztiz, La hora de las gaviotas zoragarria. Beraz, jendeak irakurri du. Orain, Ibon Martinen lehen liburutik hasinaz guztiz engantxatuta nago, zorionak. Eta orain, azkeneko mezuan galderatxo bat dago. Eta da, noizko trilogiako bigarrena euskaraz? Zeren bat badaukazu euskaraz zeitzulita? Bai, Isiltasunaren itxasargia. Eta asmoa daukagu jarraitzeko, ez? Eta bakizue, euskaraz itzultzea zerbait urteak daramatzala gazteleraz zaila dana, ez? Azken finean, ia salmenta guztiak ja egindak daude. Orduan, salmenta kopuru bat behar da pizka bat gutxienez gastuak kubritzeko, ez? Baina Isiltasunaren itxasargiarekin lortu da dirua ez galtzea, eta hori zen nahi nuena, eta urrengoa hasiko geha. Eta nik Isiltasunaren itxasargia euskaraz daukat, beraz, merezidu. Eta gauza bat esango dizut, itzulpena da, zuk esango duzu, baina zoragarria da. Nik irakurri dut eta sentitzen dut liburua irabazten dula. Nik idatzitakoa, baino hobeto dela. Hori zaila da. Aiora jakak, ez da? Aiora jakak, bai, zoragarria da. Honinen liburuak ere itzultzen dizberak. Baina hiltzailea berbera da, ez da? Euskeraz eta gaztelaniaz? Uste dut baietz. Ez naiz oraindik iritsi bukaerara, baina uste dut baietz. Ana Kronika. Bai, zure lan pixka egiteko gogoa izango duzu? Bai, bueno,
Ibon, zu jaio zinen, 1976an, uste dut ondo nabilela, ze inoiz hartu dotenkia. Bai. Eta urte horretan, Jose Miguel Barandiaran Eusko Ikaskuntzako lehendakari izendatu zuten. Eta urte batzuk geroago, 89. Zuk 13 urte, mitos de Euskal Herria, Euskal Herriko mitoak liburu atera zuen. Zuk normalean, zure liburuetan, mitologia asko ikutzen duzu, bai? Ez? Jose Miguel Barandiaran zer ikusia izan du hortan? Suposatzen dut asko. Pila bat, beira. Ni, bakizuenik, gidaliburu pila bat idatzi ditu dela. Bat da mitologia baska, euskal mitologiari buruz, eta dira 40 ibilaldi mitologikoak. Nik, behar nuen, dokumentazioa hori egiteko. Nik banekien zerbait mitologiari buruz, baino dokumentazioa behar nuen. Eta zorionez, Barandianen, badauka liburu bikainak mitologiari buruzkoak, ez? Niretzat ez dakit nola esan, bi maisuak edo bi mentorak egon dira nere bizitzan, eta izan dira Barandiaran eta Luis Pedro Peña Santiago. Mendian ibiltzen zen Luis Pedro Peña Santiago, ni maite mindutan nengoen bere ibilaldiekin, eta alde batetik mitologia eta bestetik esan duzuna, ez da, mendia. Bai, eta biok izan dira neri Euskal Herria ezagutzeko gogoak eman dizkidatenak. Jose Miguel Barandiarenek lan egin bazuen euskal kultura eta gure historia eta mitologia egiteko inork egin badu berak izan da. Bai, noske. Bueno, bigarren eragoa zoin, orain, eske, pizkat spoilerra inazu ez, 2014an idatzi zenuen isiltasunaren itsasargia orantxe, komentatu dugu, ez da, Aiora Jakak itzulita, eta itsasargia da Pasaiako platako itsasargi hori, ez da? Baina ez da liburu bakarra, ez da zure liburu bakarra itsasargi hori agertzen dana. 1855an egin zen itsasargi bat da, eta badakizuetzako oso berezia dela. Bai, badakizue itsasargi hori beti Pasaian kokatzen dugu, baina ez dago Pasaian. Pasaiatik igotzen da, baina La Platako itsasargia Donostiarra da. Ara? Bai. Eta, ni askotan juten nintzen, ez txikitan, gaztetxoan nintzenean, ez? Nik unibertsitatea Leioan egin nun, eta bazeuden, egunero juten nintzen, autobusez. Eta bazeuden egun asko, igual, pare bat ordurako, ez nintzela juten. Eta beti, gorrozen bizizkero, uliara jotzen nuen, eta itsasargian bukatzen nuen, ia, astean 2 edo 3 han bukatzen nuen, eguna. Eta beti ematen zitzaidan, hori sarma bat, ez beldurra, baino pizka bat errespetua. Zure protagonista bat ere han bizi zen. Claro, han bizi zen. Hori zertzen zure ametsa. Claro, hori zen nire ametsa. Eta berez eskatu behar dut alako zerbait. Ia usten nauten denboralditxo bat, en plan de idazteko aitzakiarekin edo, itsasargian erretiratu, baina tokia da zoragarria, eta horregatik, nik eraman nun Leire Altuna idazlea dala, eta eraman nunara bizitzea, eta atean kokatu nion, un cadáver, claro. Zoragarri. Noski. Ze oparia. Ederra. Eta peskatera zerre zegoena. Bueno, eta oina bukatzeko ikutuko apur bat, honin, zuk idazten dozu zen umentzako literatura, ez da? Dala, 3 urtero hasiko zinean honin bilduma hori egiten? Bai, dena aipatu den nola, 7 urteko alaba dudan, eta, bera pizka batia interesatzen hasi zenean, pizka bat irakurtzeko, orain hasten da irakurtzen, lehen eskatzen zidan aita, irakurri da zu zerbait. Eta, horrek eman zidan gogoak, nire alabari zerbait idazteko, eta horrela hasi nintzen honinekin, baina gustokoa izan genuen, eskatu nion lagun bati marraskiak egiteko,
bueno, erakargarria ez egin zitzaidan, eta bueno, orain ja ez niretzat, erakargarria da Euskal Herriko nire etxean, pila batentzat. esan behar dut nire etxean nahiko alperra izan dela bat irakurtzeko, eta honin liburuei esker, izugarri irakurtzen duela, osea, eskerrik asko. Askotan esaten didate alakoa, eta pila bat posten naiz. Benetan, eske zoragarriak dira, mitologia, abentura. 2018an hasi zinen gutxi gora bera, eta oin goiaz, 1804 urtera, urte horretan izan zen lehenengo aldiz, umeentzako literatura euskaraz idatzi zena. Eta izan zen, barkatu, horrein esango dizuet. Josuz, esango dut, Vicenta Mogel, ez dut aurkitu, Vicenta Mogel? Vicenta Mogel, zan askoitiar bat, Jose Antonio Mogel, Peru abarkaren liburu hori horren osaba iloba zan, eta bere osabak erakutsi zion idazten. Karo, garai hartan emakumeak idaztea eta idazle izatea esan normala, eta egiten zutenak pseudonimo baten azken egiten zuten, eta emakume honek berak idatzita egin zuen, eta ipui onak izenekoa zan, eta izan zen, lehenengo liburuak, literatura euskeraz infantil egin zala. Esan daiteke, emakume hau, askotan beti garai hortakoak egiten dugunean berba, idazleak beti gizonezkoak dira. Esan daiteke, garai zaharreko euskal literaturako emakume bakarra dela. Vicenta Mogel, eta gehienok ez duguna ezagutu. Zarakatzen ibilinaz, eta esan dut, Vicenta Mogel, derrigorrez bere liburuz jakin egin behar dugu. Izan zan bera, ipui onak izaneko bildumarekin. Hortxe ikusten ari gara,